Bideo tutorial honetan Gipuzkoako udalei eta tokiko erakunde txikiei herritarren partaidetza sustatzeko diru laguntzak jasotzeko eskaera bat izapidatzean jarraitu beharreko urratsak deskribatuko ditugu. Gipuzkoako Foru Aldundiaren weborrian sartzen hasiko gara. www.gipuzkoa.eus. Egoitza elektronikoan sartu eta tramiteak atalean klik egin eta aldundiarekin egin daitezken hainbat izapide zabaltzen dira. Laguntzak, bekak eta diru laguntzak hautatzen ditugu. Eta une honetan, aldundiko sail guztietan aktibo dauden diru laguntzak ikusi ahal izango ditugu. Kasu honetan, herritarren partaidetzarako diru laguntzak hautatuko ditugu. Eta hor, aurkituko ditugu, zerbitzu honetan aktibo dauden diru laguntzak. Gaur egun, bi diru laguntza lerro ditugu. Gipuzkoako udalerri eta toki entitate txikienak eta elkarteenak. Bide honetan, ez daude biak ikusgai proba ingurunean gaudelako, baina deialdi zabalduta dagoenean biak egongo dira. Kasu praktiko honetan, udalei eta tokiko erakundeei zuzendutako diru laguntzetara sartuko gara. Orrialdean bera egiten badugu, hautatutako diru laguntzari buruzko oinarrizko informazioa ikusi ahal izango dugu. Deskribapena eta xede diren jarduerak, entitate onuradunak, emateko prozedura, balorazio irizpideak eta bar. Deialdi buruzko informazio osoa izateko ezinbestekoa da Gipuzkoako aldizkari ofizialean deialdi eta oinarri arautzaileak konsultatzea. Diru laguntzari buruzko informazio guztia ezagutu ondoren, goian eskuinaldean dagoen botoiari egin ezazu zure eskaera webgune honen bidez sakatuko dugu. Goiko aldean dion moduan, eskaera hau sinatzeko sinadura elektronikoa edo baku ziurtagiriak ezinbestekoak dira. Gainera, eskatzailea diru laguntza eskaera egiten duen udalaren edo toki erakundearen legezko ordezkaria izan beharko da. Bestela, ezin izango du tramitea amaitu. Ikusten duzun kuadroan, honako atalak bete behar dira. Eskatzaileari buruzko informazioa. Zehazki, IFZ eta udalaren edo erakundearen izena. Eta prozesuan bidaltzen dien komunikazio ofizialak zein posta elektronikora iristea nahi dugun eta zein hizkuntzatan. Informazio hau bete ondoren, sakatu, hasi eta zirriborroa sortu. Gure zirriborroa ondo gorde dela ikusiko dugu kolore berdean. Gure eskaeraren espediente zenbakia 2024-00-kin hasten dena izango da, eta espediente honetara sartu nahi dugun bakoitzean erabili beharko dugun sarbide kodea ere emango zaigu. Gainera, mezu elektroniko bat iritsiko zaigu lehenago adierazitako helbidera, espedientera sartzeko datu hauekin. Horrelakoa izango da jasotako komunikazioa. Behin eta berriz sartu ahal izango gara zirriborroan eta prozesuaren jarraipena egin aldundiaren izapiden horri aldetik. Jarraitu botoiari emango diogu. Eskatzaileari dagozkion datuak betetzeko unea iritsi da. Izartxoa duten eremuak nahita ez bete behar dira. Gainerakoak aukerakoak dira. Atal hau bete ondoren, gauza bera egingo dugu harremanetarako datuekin. Informazio hori harremanetarako pertsonari buruzkoa izango da. Proiektuarekin zerikusia duten gai teknikoetarako erabiliko da. Ondorengo puntuak onartu behar dira. Onuradun izaera aitortzea eta komunikazioak jasotzea. Hurrengo atalean, deialdira aurkeztu nahi dugun proiektu mota hautatuko dugu. Zehazki, lau epigrafe daude. Deialdiaren oinarrietan, epigrafe bakoitzaren ezaugarriak eta horiek baloratzeko irizpideak aurkituko ditugu. Horietako edozein hautatzeak ez du tramite aldatzen. Eskaera formularioa aukeratu dugunaren arabera aldatzen da. Besterik ez.
Adibide honetarako, de epigrafea aukeratuko dugu. Ondoren, gure proiektuaren izena idatziko dugu eta zertan datzan azalduko dugu labur-labur. Beste erakunderen baten diru laguntzarik jaso dugun ere zehaztu beharko dugu. Erantzuna baiezkoa bada, agertuko diren eremuak bete beharko ditugu. Kasu honetan, ez dugula jasotzen adieraziko dugu. Orain artekoa gordeko dugu. Zirriborro gisa berreskuratu ahal izateko eta berriro ez bete behar izateko gorde egin behar da. Datuak behar bezala gorde direla dion oharra ikusiko dugu goikaldean eta proiektuari buruzko dokumentazioa erantziko dugun atalera pasako gara. Urrengoa sakatuz. Ikono laranja duen lerroan sartuko gara eta gehitu sakatuko dugu. Ondoren aukeratuko dugun proiektuari tipologiari dagokion eredua jetxiko dugu, gure kasuan D. Dokumentua betetzen luzatuko garenez, aplikaziotik atera gaitezke saioa itxi sakatuz. Eskaera horria bete ondoren, gure zirriborroan sartuko ginateke berriro ere, egoitza elektronikoa, tramiteak, laguntzak, bekak eta diru laguntzetik. Bideo honen hasieran, aipatu dugun sarbide kodea erabiliz. Sakatu, zirriborro bat osatu. Erakundearen IFZ eta mezuan emandako sarbide kodea sartuko ditugu, eta gure espedientean egongo gara berriz. Zirriborroa bete, sakatu eta dokumentazioa erantzen den atalera joango gara. Gehitu sakatu eta gure eskaera aurkezteko leku zehatza bilatuko dugu. Arakatu bidez, gure ordenagailuan betetako inprimakia aurkitu eta ondoren erantziko dugu. Azken hori egiten ez badugu, dokumentua ez legoke igota. Eskaera osatzeko, interesgarria iruditzen zaigun beste dokumenturen bat erantzi nahi badugu, hemen egin dezakegu. Ez badugu ezer gehiago erantziko, sakatu, itzuli eta ondoren urrengoa. Dena behar bezala beteta eta erantzita dagoela, egiaztatu ondoren sinatu botoia sakatu. Hemen, onartu behar den ohar bat agertuko zaigu. Gogoratu, eskaera udalean edo toki erakundean legezko ordezkaritza duen pertsonak baino, ezin duela egin eta sinatu. Aldundiarekin egiten diren tramitazioetan, elektronikoki sinatzeko hiru modu daude. Bat aukeratu eta sinatu egingo dugu. Hori eginda, eskaera bidali egingo da. Aplikazioan bertan egiaztatu dezakegu hala dela. Eta gainea, posta elektronikoan komunikazioa jasoko dugu. Une horretatik aurrera ezin da aldaketarik egin eskaeran bertan. Edozein zuzenketa egiteko aldaketa bat tramitatu beharko dugu gure espedientean. Edozein zalantza izanez gero, deitu edo idatzi pantailan agertzen diren helbidetara. Mila esker zuen parte hartzeagatik.